euskara, bera, izan beharko litzateke gai transbertsal bat. Zehar gaia, hau da, zailez zail kontuan hartu beharko litzateken irizpide nagusi bat. Haren presentzia indartzeko, haren presentzia bermatzeko, eta bar. Horrekin lotuta joango litzateke eta batez ere euskal hiztunen hizkuntza eskubideak errespetatzea aldera, administrazioa euskalduntzea, euskalduna izatea, eta administrazioarekiko harreman guztiak euskara seinalizateko aukera izatea edo zein herritarrek. Hori bermatu beharko litzatekeela uste dugu. Gero, UEMA elkarteari ere oso garrantzitsu deritzogu, kriston lan egin du urtetan zehar, danok ezagutzen duguna, udal mailan, eta, bueno, pentsatzekoa da gainera orain indartu ingo dela, kide gehiago sartuko direla, eta lan handi hori egin duena indartu egin behar dela uste dugu, eta hitzarmen bat sinatu beharko litzatekeela ere, da gure usteetako bat. Beste alde batetik, eta euskara indartzeari begira ere, argitalpenak, bai literatura arlokoak, bai tokian tokiko komunikabideak, eta bestelako edabideak ere, bultzatu nahi genituzke, eta gure ustez Bizkaiko Foru Aldundiak horretan, tituak giratu beharko luke, eta bar. Euskara elkarteak ere kontuan hartu beharko liratekela uste dugu, eta babes instituzionala eman, hau da baliabide material eta teknikoak eskaini, halakoak behar dituzten kasuetan, batzuetan ez da lokalik ere ez dutelako izaten, ustez, lan egiteko eta hizkuntzaren normalkuntzan egiten duten lana, herririk herri, pixka bat indartzeko eta bultzatzeko beharrezkoa dela pentsatzen dugu, eta beste ildo nagusi bat gisa ikusten dugu hori. Etorkinekin lotuta, gero eta presenteago daudelari kontuan hartuta, gure gizartean integratzeko, logikoa izango litzateke gure ustez ere, euskara planak egitea, etorkinei begira, laguntzak bultzatzea, eta gure kultura eta hobeto ezagutu dezaten, gure tradizioak, hobeto integratu daitezen, eta halako lana egiteko, ezta. Kontuan hartuko genituzke ere, enpresetan egiten diren euskara planak oso garrantzitsuak direlako, eta ekonomia mundua eta enpresa mundua pixka bat arrotza izan delako euskararentzako, eta gure ustez oso garrantzitsuak dira, eta gure ildo nagusien artean eta erronka nagusien artean ere sartu dugu arlo hau, eta laguntzak bultzatu beharko liratekela uste dugu, eta horrekin lotuta, halako euskara planak eta dituzten enpresei, fiskalitate arloan laguntzak eman beharko guri ustez garrantzitsua da beste enpresa batzuek hori ikusita sartu daitezen halako programetan euskara indartzeko eta euskararen arrotza den mundu hori pixka bat sartzeko euskara ere hor. Azkenik teknologia berrietan eta gero eta eragin handiago daukatenez ere garrantzitsua iruditzen zaigu eta erronka bezala ere hartu dugu euskarazko softwarea, ordenagailu jokoak, argitalpen digitalak eta multimedia lanak eta bar bultzatu beharko liratekela eta diruz lagundu. Gutxi gora bere horiek dira edo nagusiak, gero zuek ekarpenak ingo dituzue, arlo ezta. Orain Irunek azalduko dizue pixkat, kultura arloko beste gaiak, nola? Hola, arratsaldeon dani. Azteko, azpimarratu nahiko nuke lehen Hasierrek komentatu den moduen, badakigula eta ondo jakin ere euskarako arloa eta euskarako erronkak askoz ere landuagoak ditugula. Horregatik nik hemen kultura eta gero azpi sail batzuk oso gainetik azalduko ditut berez ez ditugulako landuak, baina batipat bilera honetako helburuetako bat hori izan da, zuek men zaudete eta feedback hori lortu alba dugu eta zuen ekarpenak ere jaso alba ditugu, eskertuko genuke. Alde batetik, kulturari dagokionez, zer esanik ez bilduko izaerarekin bat, kulturan eta baita beste sail batzuetan eta beste arlo batzuetan ere eredua herritarra izan behar du eta parte hartzailea. Horretan ez dago inongo gatazka eta eztabaidarik.
kulturagaz lotutako erakunde, instituzio, fundazio eta bar, badakigu askotan behar besteko babes instituzionala ez dutela izaten. Eta babes instituzionala esaten dugunean, kasuan kasu eta tokian tokiko realitateak ezagutu behar dira. Badakigu, baliteke elkarte batek lokal baten beharra izatea, beste batek aldiz laguntza ekonomikoa behar izatea, eta behar fisikoak eta ekonomikoak ez direnean ere, diru laguntzak eskatzeko orduan, formaziorako beharrak asetualizateko orduan, zan nahi dut, errealitate bakoitza ezagututa badakigu baliabide ezberdinak emonal direla instituzioetatik eta zoritzarrez ematen ez direnak. Nola ez, ekimen kulturalen privatizazioaren kontra gaude, eta hemen denok ezagutzen ditugun adibide argiak emon daitezke. Arte eszenikoetan eta plastikoetan hauek ere badinotzu, eta dira olako erronka oso orokor eta helburu balioanitz moduen jaso behar dituzu, ez maxima batzuen moduen. Arte ikuskizunen euskarazko ekoizpenak eta euskarazko antzespenak bultzatu beharko liratek ezela uste dugu, tokian tokiko antzoki zareak indartu, eta arte eszenikoetan edo inguru horretan, sare horretan, mugitzen diren pertsona, talde eta barrei berriro ere baliabide desberdinak erabiliz eta baliabide desberdinetaz baliatuz laguntza eman. Bertsolaritzaren inguruen, berriz ere behar dituen behar izanak asetzeko laguntza emon, bultzatu, bertso eskolak ekonomikoki finantziatu albadira finantzatu daitezen, UNESCOn ere ate joka ibili behar badogu, ate joka joango gara, musika eta dantzaren inguruen be, arte eszenikoetan ikusi ditugun helburu orokor antzekotsuak. Gure tradizioa eta ohitura bultzatu eta suspertu nahi dugun enean, musika eta dantza tradizionala bultzatzea izango da gure erronka, nola esan, inguru honetan biltzen diren elkar eta pertsonak ere babestuz eta lagunduz, erromeriak egiteko bultzada emon, edo transmititu behar den tokietara, eta musika sortzailei ere behar besteko babesa ematea. Museo eta liburutegien inguruen, oso aspaldiko aldarrikapen bi daude, liburutegien eta museoen saria indartzearena eta aurrekontuetatik, lehen ikusi ditugunetatik, museo eta liburutegi handiek hartzen duten presentzia hori, salatu aldan tokietan eta lorpenak egin eskero, gutxiago jasotzen duten horietara beste baliabide batzuk, kasu honetan ekonomikoak bideratzea. Eta baita ere, gehitu dugun presio politika berri baten suspertzearena garrantzitsua dela uste dut. Bai presio elitistak diren kasuetan horren kontrako ekimen bat zabalduz eta presioak murriztuz, herrikoentzako doako sarrerak, eta bar. Kirolaren inguruen, tokireki eta doakoak bultzatu, zaitekin alizan eskero nazioarteko aldarrikapen bateratuak egin, emakumeen kirola sustatu, pilota eta herri kirolei babesa emon, eta bar. Gazteriaren inguruan ere, hemen, ikusten ari zareten moduen oso hankamotz. Momentuz daukaguna da, gazteentzako ekipamenduak lortzen saiatu, gazteentzako direnez eta gaztei begirako programak direnez gazteen parte hartzea exigitu olako politiketan. Eta aisialdiari dagokionez, hemen urtzintzako ere lagundu izango digute seguruenik, aisialdi taldei laguntza eman, udaleku eta barnetegiei bebai babes instituzionala emon, aldogun neurrian behintzete hori sustatu, aterpetxe publikoen kudeak eta berrikusi, eta bar. Badinotzuet berriz ere, gustatuko litzaiguke nola guztia oso erronka haunditsua izan daiteken eta gainera oso gai orokorrak direnez, zuen hartu emona garrantzitsua izango da hemendik aurrera guzti hori osatzen laguntzeko. Eskerrik asko.